Jantzi ditugu eskularrua, jantzi dugu trajea eta arrasatera etorri gara. Gaurkoan erliak izango ditugu izpide, erliak baino estixan inguruan berba ingo dugu izan be, David Manso arrasaterrak irabazi dau Gipuzkoako esti honenan sarisa. Gaurkoan gurekin dago hemen, David. Aixo, arratzaldeon ja butua jarriako, ikusten du estixa behar dagotzula, horrengana gero joku izan be, zeu, erlezaina zara, ez dakit noiz hasi zinen erliakin lanian, betian egin ezu zerbait da, ez da inundia etorri? Ez, hasi nintzen erletan 2017an, gaur aurten 7. urtia nabiela erlekin, eta, aber aurten zelan doian guzta, egoin duela gutxi hasi da, osea, ja erlak martxan dabiz. Ja lanian dabiz eurak, ez da? Oin 7 urte hasi zinen, ez dakit zerrek sortu otzun zeuri, erliakin lan ikiau? Gehien bat, kuriosidadia. Hanukan kuriosidadia erlen inguruan edo erlen mundua sautzeko, eta hasieran 2 jarri nituen, eta oin arte, 25ekin lan itxen dut. 25 erlauntza eukitiak, ez dakit zenbat erle eukitia, suposatzen dago. Kontau ezingo dira. Ez, kontau ezin die kontau. Oin apurua gutxi hau, baina gero udaberria aurrea doia zenean, gehiago egongo dira, askoz be gehiago, igual doblia. Erle mota pilatxo bat dauz munduan zihar banatuta, ez dakit zure kasuan zeintzuk egiten duzu lan, ze erle motakin? Hemen nik itzen dute eta gehienok itzen dugu lan erle beltzakin. Da bertakua eta erle beltza da honena. Da hoberen egokituta dauen gure lurraldetara eta gure klimara. Eta kristonak atza irutzen jate, kanpoko erlak ekartzea, ze hibridatzen die, gaixotasunak ekartze dituzte, eta beti izaten da txarrerako. Erlak ez die oiuak. Zuk oiuak eroste dituzu eta oiarra eta sartu dituzu zure terrenuan eta horrez da problemaik. Baina erlak kanpuen ernatzen die. Osea, zeruan, ingurumean ernatzen die. Eta zuk kanpoko erlak ekartzen baituzu, nire erlak izorratzen dituzu. Zere, nire erlak ernalduko die zure manduekin, kanpoko manduekin. Eta gero sortzen da hibridazioa. Kolore aldaketa eta propietateen aldaketa. Eta horrek hainbat gaitz ekarlek, ez? Bai. Kanpotik ekarte horrek beak sortuleke gaitz izan kamaraz kanpo komenta duzu, erle asiatikuan kasuan adibidez, kanpotik ekarritxako, kanpotik tortiak egina dela, ez? Kanpotik ekarte ditugun somorro asko, danak gehiena datoz gure nahi zorratzera, datoz laguntzera. Etorri ziren barroakin, erlak etorri ziren barroakin, ekarri zituztenean, eta barroa da arkakuso bat, txakurren arkakusoan antzeakoa, baina erla daukiena. Erlan erlauntzan sartzen die, eta itxen da bena da erlan hemolinfa edo odola zurgatzea. Eta hor jaiotzen die erla gaixoria. Ego motzekin edo egan ezin dutenak egin. Hori da esan gaixotasun bat, adibidez. Listor asiatikoa be, barku baten etorri zen. Egurrakin eta oin kriston arazoa sorte ditu. Ze listor asiatikoa jateitu erlak, jateitu mahatzak, pikuak, fruitu dana jateitu. Azukria behar dauenean. Proteina behar dauenean, erla jate dituzte. Eta kriston arazoa da. Azkenean erlak geratzen die oso aldutak. Orduan, egokixena bintzat, ez bertakoakin lan itxaseuko lehiten duzu, ez dakit erlian eguneroko jarduna edo, eurak epokia edo egiten denean, garaixe egiten denean, ez dakit zein izaten den. Beuran prozesua, laneako prozesua, zeu bezer egiten duzun erlauntzetan, kote guzu apurtxo. Neguan egoten die erdilo, semiletargo esaten dana. Ez die lokarten, ez die egoten geldi-geldi, baina oso gutxi mugitzen die. Jan apur bat eta berotasuna mantendu. Udaberri hasten da nien, eguraldi ona, egunak luzatzen, hasten die martxan, sartzen da janaixa, sartzen da polena, elikatzeko proteina behar dabe. Eta proteinak dauko polena. Erle erreginak ikusten da benean janaixa hasi dala sartzen eta egunak luzatzen, hasten da erruten. Erruten eta hasten da erlauntza, hasten da garatzen. Garatzen eta kriston indarra hartzen. Hori, garatuta dauenean erlauntza, erlezainoak hasten gare jartzen altzardiak, espazioa emun erlauntzari. Bestela blokea huitzen da, eta askotan, batzutan ikusi dugun moduen, zuhaitz baten hor erla bola bat lekubia ditzen dana, hori espasatzeko erlauntzak eukibide dau lekua, espazioa. Bestela blokea huitzen da eta joaten. Eta oin zein momentutan, esan dugu garaixa dela, zein momentutan dagoen erlauntzia? Oin udaberria atzo hasi zan, eta ontxe dabiz indarra hartzen garatzen, eta altza batzuk jarritxa daz, espazioa emuteko erreinai, eta nahi badaue goixen altza erdian
errutea aukera izateko. Ez da zure ogibidea, zuk hobi modura hartzen duzu, baina pentsen ja gustua hartuta dukozula, ez? 7 urtez estixa egiten egon da, gustua hartzeko. Bai, erleen benenua sartzen jatzunean gero zaila da iztea. Bai, da zeo zer gustora egiten duzun eta leku lasai egoteko, kriston parajia hemen lo baserrian eta gustora egoteko lekua bai. Sarreran esan dugu, aitzaki modura edo hartu dula, Gipuzkoako esti honetan sarixa eruan dozula, zeuretako 7 urteetan jozun lanan, sarixa edo dala esan geke, ez? Bai, bueno, ni beti esaten du berdina, meritu handixena erlena da, ze azkenean nik estirik ez totitzen, bakarrik apurua batu. Ni saiatzen naz erlak ondo egoten, ondo zaintzen, gero euren lana alik eta hoberen itxeko. Ez dakit lehenengo aldixa dan, sarixa lortzen dozuna, aurretik lortu dozun beste sarien bat? Ez, lehenengo aldixa eta lehenengo aldixa aurkeztu nazela. Horrek behin jarre mungu da, urrekotan, suerti. Listoia altu jarri dugu, datorren urtien ikusi behar. Zer hartzen da kontutan, estixan lehiaketa baten edo esti honena lortzeko, ze ezaugarri eduki ditu estixak? Ezetasuna, neurtzen da, garbitasuna begiratzen da, garbi egotea estixa, ondo bete eta poti egotea, gero saporia, usaina, dastaketa bat itzen da, eta horre gauzak apurua. Eta zela erabaki zeben, zeatik erabaki zeben txapelketan parte hartzeia? Zalantzan neukalako, erlezaino nik uste danok esaten dugula, esti hona itzen dugula, baina hori kontrastatzeko, ni ara aurkeztu nintzen, eta dakixenak be hori erabaki zuten. Ez dakit hemen inguruan ez auketan duzun inor. Erlezain dana baino, esti txapelketetan parte hartzen dauenak, eta ez dakit irabazi dauenako, baina akaso ez da oso ezaguna txapelketan modura, baina egon dauz. Bai. Ez dakit jente asko aurkezten den txapelketan. Debaldeko txapelketan ez dakizen bat aurkeztu ginen, baina hor irabazitza gero jo nintzen Gipuzkoako txapelketara. Eta han eskualde bakoitzeko sariduna aurkeztu zen. Ez dakit 18 edo 21 bat aurkeztu ginen eta horria jende gehiago ginen. Honek bere prozesua daukiko gala pentsa dut, ez dakit zenbat denporiei daukizionez, zenbat tardaitin duzun, garaiz etortzen denetik, udabertsia etortzen denetik, estixa bere potian topau arte ez dakit zenbat irauten da. Hemen estixa ataratzen da ustaia bukaeran, zeia loraldia bukatzen die. Hemen loraldi potenteena akasiana izaten da, lora txuria botatzen dagoena, akasia, ez dakite, horrek emuten da esti asko. Eta gero sasia be igual izaten da azkena. Sasia hori zarzamora esaten dana, horre be esti asko emuten da. Hori bukatzen denien ja loraldia isa pasauta dau, eta ja erlak esti gehiago ez da besartzen. Hori izaten da ustaia bukaeran. Ustaia bukaeran, batzen dugu estia dagoena, eta potetan sartu, estiolan ontziratu eta potetan sartu. Bere denporatxua orduan eruaten dau. Estixa erlauntzetatik potera edo pasaiteko ez dakit prozesu hori zelakua da, zein pauso jarraitu behar dian? Ninaz, erlete estiolako bazkidia eta han ateratzen dugu estia. Altza erdiak estixa itxendan lekuan, altza erdiak eramate ditugu estiolara eta han zentrifugadora deitzen den makina bat, labadoren antzerakoa, bueltak emuteko, hor sartzen ditugu laukiak, estixakin, irazagi bat jartzen dugu garbi urten deixela, eta handik maduradoretara sartzen ditugu. Maduradoreak die deposito batzuk, holan egoteko 10-15 egun hor barruen zikinkeria dekantatzeko. Gorutza igotzeko, bitza edo, eta goikuak entzeko eta holan garbi urtetzeko. Garbi juten denean, hor duen ja, ontziratu juten da, eta zuk dakotun erlauntza danekin eta ez dakit remesa deitu baina remesa bakoitzeko edo zenbat ontzi ikera ikesaren badakizu, gutxi gora bera? Zenbat ontzi? Zenbat pote, bai. Erlauntza bakoitzak, ez dakit, 20 kilo inguru emuten da. Aurten pasaren urtien oso hon izan zen, eta nik 15 kilo erlauntzako atara dituen, baina ez da ohikuena. Eta zerrek baldintzaketan dagoen beste? Eguraldia, garaian ona egin behar du, gehien bat maiatzean eguraldi ona egin bidau, ezetasuna, egoizia besta oso ona, ze nektarra zikatzen dau, loren nektarra zikatzen dau, maiatzean egin behar dau eguraldi nahiko ona, holan gaur bezalako egunak oso ona. Hori esan binotzun, aurtengua, ondo bidean dator, usta berrirako? Ikusi behar, oine hasi berri, komeni dabe bai,
aukeran gabez, euria botatzea, Bai. gero egunez erlak lan itxeko, baina bai, euria berrezkoa da. Bai. Ez dakit nun eskuratu leiken, bueno, zeure esti hau, ez dakit ja soketara faten zanen, konta iguzu. Bueno, Santa Masetan egon nintzen, eta soka batzuetara juten naz, baina, bueno, gehixen azaltzen dut ahoz esaten den moduen. Gero Karibu dendan be badau, eta Sara jatetxean be bada espote batzuk. Bai. Bueno, David, inju honen danan inguruan berba, erlien inguruan, zuk koiztutako estixan inguruan, baina importantiena aztu estixe probaitea. Makilla sartzei bakot, bai? Bai. Oso ona. Oso ona, bai. Ni estisalia naiz eta Bueno, oso ona, bai. Gomendagarria.